izan libre, gizarte feminista eraikitzen, emakumen irabazle, marxismo zikina alboratzen. Haupa, golpez kolpeko lagunak, bi esker, feminismoak bidea egiten ari du, Hondarribin ere bai, lortzen ari gara, geroz eta gehiago gara, zuekin, kanpotik eta gu barrutik lortuko dugu. Gora, Jaizkibel! Gora! Haupetako bat, haupa, kolpez kolpe. Hemetxe gaude, Hondarribin, Oian eta ekipo guztiarekin, eskerrik asko, etortzeratik benta berrezitxean egitera etorrizanagatik onera, eta bidean gaude, feminismoarekin lortuko dugu oitxe betan, dakaguna gutxinez zerbait, edo asko, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legearen aurre proiektua argitaratu zuen Jaurlaritzak irailaren 14an eta hortik aurrera hilabete bateko epea dute eragile eta sindikatuek ekarpenak egiteko. Bada dagoeneko sindikatuek hezkuntza legearen aurre proiektuaren funtsa salatu dute. Tartean, elak iragarri du alegazioak aurkeztuko dizkiola aurre proiektuari. Izan ere lan baldintza egokiak bermatu nahi dituelak. Sistema publikoa egonkortu eta lanpostuak ugaritu besteak beste. Era berean hezkuntza ereduaren eraldaketaren alde egin du kurrikulum berria sortzearen eta doakotasuna bermatzearen alde alegia. Horrez gain, elak eskaerak bideratzeko eta adostasunak lortzeko lan baldintzei buruzko maila osatzea eskatuko dio Jaurlaritzari. Sindikatuak alegazioak aurkeztuko dizkio lege aurre proiektu honi datorren hilabetean, eta elaren eskaera nagusienetako bat izango da lan baldintzen mahai baten osaera, sindikatuen eskaerak eta sindikatuen eskabideak bideratu ahal izateko. Ez dela sindikatuak bere aldetik gogoratu du aurre proiektua ez dela eragile eta sindikatuekin eztabaidatu. Bestalde, apirilean aurkeztutako eta oraingo zirriborroan norabide berdinean doazela ohartarazi du sindikatuak, hau da egindako ekarpenak eta salaketak ez direla aintzat hartu. Bada aurre proiektuak hezkuntza pribatizatzen jarraitzen duela salatu du Estelazek. Sistema dualak sortzen dituen arazoak konpontzeko, horretarako ere behar dugu lege bat, horrek sortzen duen segregazioa konpontzeko nolabait, eta horrek dauke jatorria sistema duala, sistema publiko-pribatuan. Orduan, lege honek hori egin beharrean egiten duena da, nolabait finkatu zuritu, clara de que la implementación será paulatina y de las posibles limitaciones que se puedan enfrentar no van a afectar ni a vecinos ni a comercios que estén vinculados a la actividad económica del barrio. Bestetik oroimen historikoak ere bere lekua izan du asteburu honetan Nafarroan, Deierri haranean Marabillas Lamberto eta bere familiari omenaldi hunkigarria egin baitiote.
Larragako 14 urteko loretxoaren istorioa aski da ezaguna Euskal Herrian, baina orain arte ez da oroigarri instituzionalik egin horretarako. Deierriko udalak utxune hori bete izan nahi du eta horretarako Peio Iraizos eskultoreari 3 metroko monolitoa enkargatu dio. Emozioz beteriko ekitaldi jendetsua burutu zen beraz Ibirkun igande goizean. Oroimen historikoak badu oraindik egiteko bidea. Izan ere asko dira 36an fusilatutakoak, eta horien artean badaude herriak bereziki ongi gogoratzen eta barkatzen ez dituenak. Maravillas Lamberto Larragako loretxo 14 urterekin bortxatutako eta erailako neska bada horren eredu. Bere aita Vicente Lamberto azken unera arte defendatu nahian, beste batzuekin batera Deierriko Ibiriku herrian erail zituzten. Gaur egun haien arrastorin gabe jarraitzen badugu ere, haien oroimenean 3 metroko monolito bat eskaini die Deierriko haranak. Ekitaldian Deierriko herritarrak udaleko kideak eta Ana Oio Nafarroako gobernuko herritarrekiko harremanetarako kontseilariak parte hartu dute. Memoria ez da iraganeko kontua, baizik eta etorkizuneko kontua, ez? Aldako ekitaldia, esaten dudan bezala, oso beharrezkoa dira. Ilusio handiz Peio Iraizos eskultoreak hartu zuen monolitoa lantzeko enkargua. Uno de los barrenos que no había roto, pensé romperlo, pero luego pensé que estaba muy bien donde estaba y tenía un motivo para estar. Entonces, cada agujero en el borde de la piedra simulan disparos, simulan reventones, ¿no? Son disparos. Y este es un disparo más. La flor de Maravillas está rota. Aurrezkoa Eneko Olazko zen bertsoak, Berri Txarrak taldearen Maravillas abestiaren bertsoa dantzaz lagunduta, era guztietako keinuak ez dira falta izan Ibirikun ospatutako ekitaldi hunkigarrian. Los muertos nunca mueren si los recordamos. Y supongo que todos nosotros lo recordaremos hasta que nos muramos. Maravillas, Florifica de Larraga, Amapola del Camino, te seguiré donde vayas. Ez eta Fermin Valentziaren ahots bereizgarria. De flores republicanas. Euri asko egin du ordutik Maravillas eta bere aita hil zituztenetik, eta haiei eskainitako abestiak egon badira ere, orain arte ez da haien oroimenezko monolito bat enkargatzeko ardura hartu duen erakunderik egon. Euri gutxi bero olde handiak, azken hilabeteutako eguraldia halakoxe izan da Euskal Herri osoan, horrek erabat aldatu du bertoko paisaia eta egoera. Ipar Euskal Herrian esaterako Meteo France erakundaren arabera, Euskal Herrian aurten 175 gutxiago egin du euria, eta aurtengo uda izan da inoizko beroena. Horrek muturreko egoerara eraman ditu. Ildo horretan, Pirinio Atlantikoetako prefeturak krisi egoera ezarri du Ipar Euskal Herriko 95 herritan. Eta abuztutik zenbait neurri bete behar dituzte herritarrek. Hala nola baratzeak ureztatzeko ordutegi murriztuak dituzte, eta guztiz debekatua da ibilgailuen edota etxe aurre aldeen, teilatuen eta bide bazterren garbitzea, etxeetako igerilekuen betetzea edo iturri publikoen urez hornitzea. Datozen egunak ere lehorrak espero dira eta kezka zahartu dute udazkenan etor litekena ere. Urreskasiaren ondotik eurita handiak helduko badira uholde handiak ere gerta daitezkeelako. Egoera hain da kezkagarria Euskal Elkargoak ez duela baztertzen ur botilak erabiltzea. Hain justu 1000 ur botila eskatzea erabaki dute behar izan ez gero ur sanoa segurtatzeko. Izan ere behar bezala tratatzeko aski urik ez badago, elkargoak edateko ur botila jarri beharko ditu herritarren eskura. Hegoaldean ostera esako urtegie 115 dago beteta. Ebroko Ur Konfederazioak ezoikotze jo du esako egoera, eta hornidura eta aimari ekologikoa bermatuta daudela ziurtatu arren, ohartarazi du Bardeako nekazaritza lurren ureztatzea eten dezakeela. Urtegiaren maila 50 hektometro kubikotik jaisten bada. Uneotan 67 hektometro kubiko daudean bilduta. Irail bukaerarako edo urri hasierarako espero dute ureztatze kanpainaren amaiera, baina seguruenik murrizketak ezarri beharko dituzte euri faltagatik. Nafarroako gainerako urtegien maila apala da ere aurrek urtetako datuekin alderatuta, baina konfederazioak esan du normaltasun osoz funtzionatzen ari direla. Hala beteta dago Aiozko urtegiaren 148, Itoizkoaren 139 eta Eugikoaren 160.
Testu inguru honetan Nafarroako gobernuak lehortearen maila aktibatu du, sektoreko eragileekin diagnostikoa adostu eta prezipitazio faltaren bilakaera eta ondorioak aztertzeko. Aldaketa klimatikoan inguruen zer dakizue? Osa, txarra dela, hainbeste aldaketa egotea, guretzat, animalientzat eta denontzat en general, eta aldatu egin behar degula. Aldaketa klimatiko handize dauelez, zeuek zer itzen dozue, norberak zer egin aldeu oneri aurre hitzeko? Nik usten dut, kontzientzia hartu behar dugula, batipat birziklatzeaz gain berrera biltzen eta ez horren beste konsumitzen. Iritzen zait, daukagula kultura bat, kapitalismoa bultatzen gaitula, erostea eta konsumitzea etengabe, eta usten dut, ez dakit, beste mentalidade batekin funtzionatzen hasi behar dugula, eta daukagunakin, daukaguna baina askoz gutxigokin bizitzen ikasi behar dugula, eta zabaldu behar dela pixka bat ikuspegi hori, ez? Konsumitzen dugu eta sortzen dugu hondakin pila bat etengabe, eta ez gara konturatzen ze ondore jauki ditzaken guzti horrek. Ez dakit benetan kontzientzia badaukagun, eta benetan larria da egoera. Zaila da zertan ez ditu geha, orduan zaila da kontzientzia aldatzea, baina nik uste dut esfortzua behar dula. Kontsumitu berrien beste motatako planak begin aldire. Aldozu adibideren bat jarri? Ez dakit, adibidez, bizikleta askoz gehiago erabili, kotxeik ez, saiatu norbean kabuz mendira juten, edo, gasolinakin edo ez dakit bedo. Beste modu bateko oporrak egiten ikasi berdeula, agian ez horren beste kanpo atea eta danai gustatzen zaigu turismo egiaga beste tokitan, baina igual beste kultura baten garatzen hasi berdeu, ez? Pixka bat gertu, saiatzen kontzientzia hartzen inguruarekin, inguruan konsumitzen eta pixka bat kontutan hartzen inguruan ze eragin egiten dugun, ez? Bakarrikan konsumo aldetikan, baizik eta turismo aldetikan baita ere, ez? Zuk adibiren bat? Ni pixka bat, hirian gaudenez, joko nuke gehiago naturgunetara, ez? Bertan ditugu hemen behintzat, Ulia, Urgul, Euskal Herria mi adibide ditugu naturan kontaktua egoteko, eta nik uste dut hori edultzatu behar dugula. Horixe, zuek zer ingo zen duen? Kazetakapedia, Euskaldunak frogan jartzeko tartea. Zeri buruz dakite Euskaldunek? Euskaldunontzat kultura garrantzitsua alda? Guzti hau jakiteko? Ikertzeragoa. Gaur Lekitzeko antzarregunera gerturatu gara, hementze Euskaldunokia zelango buruedekien gaurko egunean? Zenbat probintzi daude Euskal Herrian? 3. Euskal Herrian. Lau, ezta? Nafarroa, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaia. Bai. Eta Frantzian ez dakit. Bost? Bai, Frantzian, 6. Bat gehiago. 7. Zeintzu dira Euskal Herriko 7 probintziak? Bizkaia, Gipuzkoa, Araba, gero, frantzesak, Zuberoa, Venga, lagundu, Maria. Ez zitzu lagundu. Nafarroa da bosgarrena. Zuberoa. Baiona, baina hori da hiriburua. Zuberoa. No me sale, blokeatu naz. Ez da itziste. Bueno, vale, txanda pasa. Bi faltan. Lapurdi eta Doni. Nafarroa baina azpizen? Bera. Ozondo! Nafarroa bera. Zema provintzia dauz Euskal Herrizen? 7. Zeintzu diz? Bizkaia, Gipuzkoa, Araba, Nafarroa, Nafarroa, Lapurdi eta Zuberoa. Perfecto, dakizu? Zenbat provintzia dauz Euskal Herrian? Ez dakit. Ai! Ane, barrura! Zenbat provintzi dauz Euskal Herrizen? 7. Oso, ondo, 7. Zein da Zuberoako hiriburua? Maulez. Asiento, esan dugu. Zein da Lapurdiko hiriburua? Lapurdiko hiriburua.
Pues dakit. Buah, pues dakit. Eski galderatzu bet, non dago Ribera Beitia? Araban. Ondo! Ez dut txotzi ba, para nada. Badakizu non dagoen Aramaio? Ez. Ze herrialdetan behintzet? Honek ez dakiz, non dago Aramaio? Buah, pues dakit. Gipuzkoan, Araban. Zelan dakizu? Arabakoa izan da, txikitatik. Eta zuek nongoak sari, Kuriosidade? Buah, kara. Bai. Da Bilbon dakizen guztize lagunak. Gazte Klik-Klak lehiaketaren 14. edizioa martzan jarri du Gasteizko udalak. Hiria argazkitan jasotzea proposatzen duen lehiaketa da eta aurten argazkietan edota bideoetan zoria da islatu behar den kontzeptua. Gai iradokitzaile eta misteriotsu horren bidez, gazteek ustekabearekin topo egitea da helburua. Este concurso está destinado a jóvenes de entre 14 y 25 años que residan, trabajen o estudien en Vitoria-Gasteiz. Queremos hacer un llamamiento a todas las personas jóvenes con inquietudes artísticas que encuentren en la fotografía y el vídeo un medio de expresión. Irabazleek argazki eta bideo erakusketa bat sortzeko prozesuan parte hartuko dute tutoretzapean, 2023ko bigarren hiruhilekoan. Era berean, 300 euroko paribonua jasoko dute argazki eta bideo materiala erosteko bertako merkataritzan. Ai, Donostia hainbeste glamour, hainbeste jende, zinemaldi, marko inkomparable bat, baina honek merezi du dau urte osoko jentientzako. Merezi du dau presizoak hain altu egotie eta aste hortan, gaztetan dan dirubila horrek, merezi du dau benetan donostiar batentzako. Baldakize donostiarrek zer dan zinemaldize benetan? Zer da zuentzako zinemaldize? Donostian gertatzen den olako evento bat eta berrietan eta ikusten duguna jakiten dugu, baina ez dugu jarraitzen nolan unero ez da... Buenísimo. Es una cosa que tenemos en Euskadi que ya quisieran tenerlos en otro sitio, ¿eh? La gente que viene, porque viene mucha gente de Madrid, viene mucha gente de eso, y luego los actores. Este año no estoy muy al día qué actores vienen, pero vamos, yo he visto a cantidad de ellos, ¿eh? O sea, Richard Gere hasta me dio la mano y mama guapa, o sea que... Banetzako da aste bat Donostin egiten den festival bat, aste bat iraute dula, bazakit pelikulak ikusteko aukera ona, azkenean atzerritar jendia etortzea, atzerritar pelikulak baita ikusteko aukera dago, eta hoi, eta ez dakit ambiente ona, egotea normalian, osa hola kulturalki, ondo, interesgarria. Ez dakit, beste eventu bat, ez dakit. Osa, niri zinema gustatzen zait, baina ez naiz inoiz joan, egia esan da. Eta hemengo naiz, osa. Zu, zurtzako? Nik bez, bere iritsia bezala. Donostin hainbeste glamour, hemen ospatzen dela zinemaldize, aktore famatuek eta dana horlako evento handize, baina gero Donostiarrek hemendik aldein bihar izaten dabe, ez tekilako alokatzeko etxe merkerik, ez da erosteko, bez? Zuek neskak, ezaztazue, hemen indozuela matrikulien Donostin, eta zer pentsatan dozue, jundatorrien egunero, edo, Bilbotik jundatorri azkenien izango da lan zail bat, baina edo alokatzie pentsa dozue, edo zer? Nik adibidez, alokatzia pentsatu dut, baina orain pisoa bilatzen nabiela eta horrela, ikusten dute gauza garestia dagoela, eta ez dakit lekurin bat aurkituko dudan, edo ez. Orduan, ez dakit, igual terrentamaz, joan eta etorria. Joan etorri bat, baina bida izen luzie da, Ja, matada. Baina eske, pisu gutxi daude, bi pertsonentzako agian eta azkenean hori, bi pertsonen artean egitea,
dirua da. Eta gu gazteak gara. Ba ez dakit, azkenan ez da bakarrik zinemaldia agian, orokorrean urte osoan zehar beti fomentatzen da turistek etortzea eta hola. Eta gero ere agian gaztei laguntzeko, etxe bizitza aurkitzeko agian hotel gutxiago egin, eta agian etxe bizitza publiko gehiago eraiki, ez dakit, zeden gaur egun, hotel asko daude eta eraikitzen ari dira, hori ere ez da oso normala. Bai, nire ustez ikusi beharko genuke zeintzuk diren diru tasak eta ea errentable ataratzen den diru gasto hori, ere bai ekartzen duten, jendea kanpotik ekartzen duen diru horrekin konparata. Baina, nire ustez ere bai, laguntza horiek ere bai handitu beharko lirateke. Eta, egiten ari diren bezala, garraio publikoarekin beste gauzentzat ere bai, pizka bat laguntza horiek edatzea. Claro, depende pixka bat zena ez duen erakarri zinemaldiarekin. Azkenean kultura erakarri nahi baldin badezu, bai. Baina erakarri nahi baldin badezuna da atzerritar jendia hemen dirua uztea eta dirua gastatzea, bai, asko zobeto. Hemen zinemaldia izatea azkenean kanpotik jendea etorrikoa, hemen gastatuko du, hemen gatuko aloiten, hemen jango du, hemen ingo du dena. Azkenean gizarte kapitalista batean gaude, ordu noberena hori da. Jendea kanpotik etortzea, jendea hemen dirua uztea eta jazta. Eta hemen jendea ezin baldin badu etxetik kanpo bazkaldu, etxetik kanpo egun pasa bat hoi berdin du, azkenean kanpotik jendea etorrikoa eta dirua gastatuko du. Hola dago azkenean montatua. Zertoguna orduen dirue da. Bai, basikamente hola dago montatua, dirua behar da eta listo. Azkenean dirogatik lan aite deu, eta dirogatik bizitzea. Iraiak 16 Donostiako 70. zinemaldia hasi dela badakigu. Zinemaldian kategoria asko daude, baina guk oraingontan nes kategoriari eutziko diogu. Zergatik? Zinema ikasleen kategoria dalako. Mundu guztiko zinema ikasleen lanak hartu dute parte kategoria honetan. 44 herrialdetatik 160 zinema eskolek. 160 zinema eskoletatik berriz 350 lan aurkeztu dituzte. 350 lanetatik 14 soilik izan dira hautatuak. Lehen aldia da euskarazko film bat sailkatzen dela nest kategoria honetan. Eta gainera 2 film sailkatu dira. Eta oraingo honetan hauetariko baten zuzendariarekin arituko gara. Mikele Landa. Eta bai, ondo entzun dozue, Mikele. Ez Mikel, gizonezkoa ez, emakumezko bat. Eta gainera ez da bakarra sailkatu ez. 2 emakumezko sailkatu dire, zuzendarizek bizek. Eta zer esan, Mikele Landari galdetu beharko diogu, ia, zelan egin deuen, ez da? Niretzako zinemaldian estrenatzea kriston ametsa da. Betidanik ezagutu dudan jaialdea izan delako, ez? Txikitatik etorri izan gara, gazte epaimai bezala ere egondanago pare bat urtetan hemen, beraz, amets bat. Egia esan harritu egin ninduen, jakin nuenean nesaian orain arte ez dela euskeraz pentsatu eta egindako pelikularik egon, beraz alde batetik posgarria ez, heldu garelako, baini eta baita Nagore Muriel Errobi filmarekin, baina beste alde batetik, apur bat tristura egin batean jakiteagatik lehenengo aldia dela. Noizko basoan abia puntua, ekimen bat da, nire herrian sortu zen iniziatiba bat, hain zuzen lehenengo aldiz, nire herrian Bizkaiako herri txiki batean, erabaki zutelako baso bat landatzea. Segaitik baso bat landatu. Inguratzen zituen lursaiak, gehien bat pinu monokultiboz beteta daudelako, azkenean basoak izan beharrean egur fabrika bilakatuta zeudelako, eta gero eta gehiago ari delako agertzen ere eukaliptoaren mehatxua, monokultiboa hau ere, baina are kaltegarriagoa gure biodibertsitatearentzako. Orduan herritarrak lehenengo aldiz batu dira eta antolatu dira pentsatzeko, diseinatzeko inguratzen duten lursai horrek zeitzura izan dezakeen, nolakoa nahiko luketen izatea. Eta hori planteatu duten momentuan, bi irudi edo etorri zaizkie burura. Lehenengoa, iraganera begira izan dakoa, ari dira imaginatzen zelakoa zen lursai hau, uia deitzen dena, uia zelakoa zen iraganean. Zelakoa izango litzateke monokultiboa iritzi baino lehen, guztiapen hori iritzi aurretik. Eta orduan eurek egin duten ariketa hori paraleloan egiten ahalegindu naiz ni ere bai filmaren bitartez, hau da, beraiek euren eskuekin irudikatzen ari dira etorkizunean bertan egotean nahi duten baso hori, baina hein handi batean ikusi ezingo duten baso bat askok eta askok, badakigulako basoek bizitza luzea dutela eta batzutan gizakiona baino luzeagoa dela, beraz hein handi batean ikusi ezingo duten baso bat diseinatzen ari dira,
eta nik ere ariketa berdina egin dut nire lankideekin batera, zuhaitzik ez daukan baso bat filmatzen ibili gara. Eta aldi berean, beraiek ekimen hau egiten egon diren bitartean, euren artean zituzten galdera, elkarrizketak entzuten ibili gara, eta beraz, alegindu naiz ni ere bai hausnarketa bat plazaratzen film honekin. Ni Elias Kerejeta Zine Eskolan hasi nintzen irailean, eta bertan sartu nintzenean proiektu bat hasi behar nuen, eta kasualidadea edo ez dakitze izan den, baina justo une berean hasi ziren ean baso hau landatzen, ez? Beraz, paraleloan egin dugu nik masterrean izan dudan ibilbidea eta basoa eraikitzeko izan den prozesu hau. Beraz, guztira beraiek 4 asteburutan batu dira hilabete desberdinetan landaketa prozesua gauzatzeko, eta ni ere bertara joan naiz, beraiek atzurrekin zihoazen, nik kamerarekin, eta horrela, eta gero muntaia prozesua izan da, gutxi gora bera, uste dut, otsailean egin zutela azkenengo landaketa, eta nik ekainean amaitu dut filma, beraz azkenengo hilabete hauek muntaiari eta postprodukzioari bideratuta izan da. Uste dut film hau ezinezkoa zela beste hizkuntza batean egitea, nire herriko hizkuntza hori delako ez, euskera, eta hein handi batean ere pelikulan bertan nahi izan dut hizkuntzari buruzko hausnarketa txiki bat plazaratu, zelan transmisioari buruz, ez? Azkenean, baso hau landatzea erabaki dute hein handi batean, nahi dutelako beraien ondorengoek, urrengo hietarrek baso bat izatea eta ez monokultiboa lursail honetan, eta hein handi batean hori ere hizkuntzarekin lotuta dago, ez? Nik planteatzen nuen, etorkizunean baso honetatik ibiliko diren eatarrek gaitasunik edukiko dute beraien hizkuntzan zuhaitz hauek izendatzeko, gogoratuko dira, ze hori ere galtzen ari da zerbait da, ezta? Gaitasuna espezie desberdinak identifikatzeko eta hitzak euskera bera ere hein handi batean galtzen ari delaren sentsazioa behintzat herrian badaukagu. Eta hortaz, azken finean, pelikularen beraren argumentuaren edo ideia garrantzitsuenetariko bat euskera bera ere bada. Zinemaldian, irailaren 21 goizeko 10etan Tabakaleran izango da estreinaldia, eta ostean, espero dugu beste jaialdi batzuetan ere ikusi ahal izatea, oraingoz apurka leku desberdinetan pantaila handian ikusteko aukera egongo da, baina aurrerago nire ametsa edo nahi dudana eta egingo duguna ean bertan ekimenean parte hartu duten pertsona guztiekin proiekzio berezi bat egitea eta osteko hizketaldi bat egitea, hori da egin nahiko nuke. Egia esan naiz pentsatzen jarri irabaz dezakedanik, egia esan lehia oso handia izango da, mundu osoko filmak egongo direlako, eta egia esan niretzako nahikoa izan da hau, ez? Bertan, hemen Tabakaleran pelikula ikusi ahal izatea sari nahikoa da niretzat. Beti esaten da berdina, baina benetan zinez horrela da. Baina, mesten jarrita ez, beste proiektu bat daukat esku artean, ari naiz lanean oraindik ezin dut askorik esan, ez? Lehenengo pausoak ematen nabilelako, baina dudarik gabe, zalantzarik gabe diru horrek asko lagunduko lidake hurrengo proiektu honetarako denbora erosial izateko, ez? Sortzeko.